Kaixo lagunak, ongi etorri zientziaren kutsagunera. Ez etzazmatu ze urte dugun aurtengoa, 2011. 2011 kimikaren nazioarteko urtea da, horregatik gaur kimikari buruz hitz egin nahi dugu. Zer egingo dugu? Erreakzio kimiko bat egingo dugu. Zer da erreakzio kimiko bat? Erreakzio kimiko bat da, sustantzia bat beste sustantzietan eraldatzen den prozesu bat. Horrela esan da oso zaila ematen du, baina egia esateko oso gauza arrunta da eta egunero zuen gorputzetan ere milaka erreakzio kimiko gertatzen dira. Gaurkoan bat pixkat berezi egingo dugu. Horretarako erabiliko dugu ur oksigenatua, jaboia, gatz berezi bat, deitzen dana joduro potasikoa eta ura, besterik ez. Badakizu ez erran ur oksigenatua, ba bere izenak esaten duen bezala, oksigenoa daukan ura. Orduan, ur bati oksigenoa gehitu diogu. Pentsatu duzu oksigeno hori berriz ere askatu dezakegula? Ba bai, eta hori da justu egingo duguna. Zer gertatzen da? Erreakzio horretan oksigenoa, hau da, gasa eta beroa ateratzen da. Orduan, jaboia jarriko diogu eta ikusiko dugu pixka bat ze gauza berezi eta polita gertatzen da. Hasiko gera? Hartuko dugu Erlenmeyer bat, gure joduro potasikoa eta ur pikin bat. Prestatzeko disoluzio bat. Joduro potasikoa gatz bat da. Etxean erabiltzen duzuten gatza bezalakoa. Bakarrekan gatz hori deitze diogula kloruro sodikoa eta hau da babeste gatz mota bat. Lagunduko diguna erreakzio hau arintzen. Horrela nahikoa. Orain ura gehituko diot. Hori da. Eta disoluzio bat prestatuko dugu. Etxean ura botatzen dezu, bueno, gatza botatzen dezutenean, makarroietako ura berotzen dagoenean, ebai, disolbatu egiten da, ba, hemen gauza berari gara egiten. Hori da, disoluzio bat prestatzen. Eta orain, esan bezala, ur oksigenatuarekin erreakzio bat egingo dugu. Aterako dugu, ur oksigenatuan daukagun oksigen hori, orduan. Hemen botako dut. Naiz eta bote hau beltza izan eta pixka bat itxusia, zuen etxean daukazutena berdina da, ur oksigenatua da. Bakarrik hemen pixka bat konzentratuagoa erabiltzen degula. Baita jaboi pixka bat botako diogu. Hortxe. Listo. Eta ja, prest gaude gure erreakzio hau egiteko. Nahi zutenean, bat, bi, eta hiru. Hortzen dihoa gure gasa. Zuek etxetik ezin dezue ikusi, baina hau berotu egiten da asko. Esan bezala, erreakzio honetan gasa eta beroa askatzen diralako. Ez esan kimika ez dala polita. Ba bueno, gure erreakzio honekin eta esan da, aurten kimikako nazioarteko urtea dela, agurtu nahi zaituztet hemendik antzientziaren kutsagunetik eta nahi dut zutenean etorri gurekin, jolastera kimikan.